Faltaria, ni uste, umorea, hemen, euskeraz, umorea, umore indartsu bat lortzeko, faltaria errepikapenak. Atxakak esango lukan bezala, errepikapenak. Hitzek, indarrotzen dute, errepikatzen diren neurrian. Oso adibidez zentzilloak jarren hitzak. El kolmo del sastre esaten dezu, eta el kolmo del sastre guk arteraz baki usaten el kolmo del sastre. Proba behin dut, eta beti erantzuna berdina zen da. Galdetu, eta nola esaten da euskeraz el kolmo del sastre? Eta orduan, euskara teknikariak ere azten dira, kolmo del sastre, esan liteke, esan liteke. Esan liteke, baina ez da esaten, eta hori da daukagun problema. Esan liteke, euskara zeu zer gauza esan liteke, baina ez da edo zer gauza esaten. Orduan, hor daukagun tarte horrek izorratzen digu umore produzia askotan, eta horregatik askotan jo behar dugu erderara. Bestalde, ze estereotipo edo, ze eredu dauzkogu kopiatzeko? Oso gutxi euskeraz. Erderaz asko dauden bezala, euskaraz oso gutxi euskago aman komunak. Eta horren zer gertatzen zego umore hain behar dugunean, edo jotzen dugu erderara, edo jotzen dugu frantzesera iparraldean. Beraz, ja, hizkuntza komunitate osoari behirako umorea lantzea zaila da, eta gero, gure erreferenteak ere oso, oso txikiak dira. Hasi, erderazko, esaera zahar edo erabiltzen ditugun lokuzioen zerrenda egiten, eta aterako dira zientoka. Eta euskarazkoak, pues, zozoa beleari purbeltz, beste iruz palau, eta horre ere badago umorea lantzeko sekulako arrobia, baino ezagutzen ez den neurrian eta sozializatu gabe daukagun neurrian, ba gure erramintak ere kamutsak dira. Orduan, hori bada, asko egin, asko landu, asko errepikatu, eta horrela sortzen dira ereduak, eta horrela sortzen da umorerako tresna zorratzua. Egiten, bera. Eta uste, konparaketarako oso horreza dela, Azpeitia eta Tolosa. Azpeititik Tolosara, dagoen, desberdintasunik handiena da, guk azte ginenian, gazten artean, guk denok euneko unak erderaz itxegen dula. Eta Azpeitin gazten artean euskaraz egiten zuten. Orduan ze gertatu da. Kaleko transmisio horrek funtzionatu egin du Azpeitin. Eta Azpeitin kalean erabiltzen den daen euskara askoz ere aberatsagoa da, askoz ere lokuzio gehiago ditu, beste txispa bat dauka. Tolosako askoz kamutsagoa da, zergatik transmisioa kalean eta nintzelako. Eta gauza batzuk kalean transmititzen dira.